Nor zara? Izan aditza. Kaixo eta ongi etorri. Ni nor naizen azalduko dizuet. Ni Oiana naiz, zuen irakaslea eta Barakaldokoa naiz. Eta zu? Azaldu hitz gutxitan zu nortzaren. Ni Leire naiz, Bilbokoa. Gu Oiongoak gara. Egunon! Gu Guillermo eta Carlos gara. Argentinakoak. Yup! Kaixo, ni Paolo, Erromakoa. Esaldiak aztertuko ditugu orain. Geure burua aurkezteko, honela antolatuko dugu esaldia. Ni Oiana naiz, Barakaldokoa. Lehenengo, izen ordaina nor kasuan. Gure izena eta azkenik aditza jarriko dugu. Nongoak garen esateko, herriaren izenari koa erantsiko diogu. Barakaldokoa edo Bilbokoa. Pluralean ekoak erabiliko dugu, ka erantsita. Argentinakoak. Adibide bat, gu Guillermo eta Carlos gara, Argentinakoak. Euskaraz, aditza bukaeran jarriko dugu. Oiana naiz. Eta zuen irakaslea naiz. Beste adibide bat, gu Argentinakoak gara. Gogoan izan, aditza bukaeran. Lagundu esaldiak osatzen. Leire Bilbo koa da. Gu Oion goak gara. Zuek denak euskara ikasleak zarete. Geure burua hitz gutxitan aurkezteko, honela osatzen dira esaldiak. Esaldi hauen osagaiak hauek dira. Besteei buruz aritzeko, gure herria zein den esateko, herriaren izenari ekoa eranzten diogu. Nongoa zara? Ni Erromakoa naiz. Eta pluralean, ekoak eranzten diogu. Nongoak zarete? Gu Argentinakoak gara. Segi aurrera. Laster arte.